Autogestio ekonomikoa, parte hartze ekonomikoa, printzipio hori zelan ikusten da, zelan ulertzen da kooperatibetan. Alde batetik, kapitala, bazkideek, bazkideok, kapital ekarpenak egin behar ditugu ikastolan sartzerakoan, eta bestetik badago beste parte hartze ekonomiko bat. Eta da, zer gertatzen da etekinekin? Adi, etekin hitz hori kooperatibismoan ez da horrela erabiltzen. Ez da etekina, dira soberakinak. Etekina da kontzeptu bat kapitalista. Gu bestelako kontzeptu kooperatibo bat erabiltzen dugu, soberakinak. Zer gertatzen da soberakinekin? Hori izango litzateke bebai gako bat, ez? Eta hori da, hain zuzen ere, Gotzon Gondrak aipatuko duen auzia, ez? Akarpen ekonomikoen auzia. Bueno, eguerdi hon eta behin eskerrak eman, UEI eta Gezkiri gonbidapena gaitik. Sartuta arira, lego eta behin, ba bueno, hor abokatua jartzen dugu eta normalean abokatua entzuten duenak esaten du, abokatua badagoen ikastolan, gatazkaren bat dago. Ez da, kasu honetan ez da horrela, eh? Da, kontua da, Koldo Kasieran esan duen bezala, kooperatiba, irakaskuntza kooperatiba gehienak, ba, kanpo kontu ikaskoara itxa egitera behartuta dagoz, eta legeak espresuki jasotzen du, kanpo kontu ikuskaritza egitera behartuta dauzen ikastolak behartuta dauzela legea holkulari bat izatera. Legea holkulariaren zereginak kasu honetan, izango litzateke laguntasuna ematea, hau da, ba, kooperatiba ikastola kasu honetan ikuspuntu juridiko-administratibo batetatik ba, eguneratuta egotea, ezta. Beinatek ondo esan daben moduan, eta bat nator berarekin, kooperatibismoa ez da soilik forma juridiko bat, baina niri forma juridikoari buruz hitz egitea tokatzen zait kasu honetan, guztiz ados nahu berak egindako hausnarketekin, baina ni sartuko naz kasu konkretutan. Bale? Orduan, Patxik nik baino asko hobeto azaldu da ben bezala, ba, bueno, bazkide izateko, kooperatiba batetako bazkide izateko, diru ekarpen bat egin behar da. Diru ekarpen hori, juridikoki, derrigorrezko diru ekarpen bezala jasotzen da, segundu bat, parkatu ez, hau, ez da nirea, ez da, hau ez da nire parkatu, eh? Orduan, diru ekarpen hori, normalean simbolikoa izaten da. Osa, nik ez dut uste gurasoek, ni ikastola batetako guraso bazkidenaz, ez dut uste gurasoek, ni behintzatez, aukeretzen dugula gure seme alabaren bat ikastolara eramatea, ikastola horrek forma juridiko kooperatiboa daukalako, ez eskuntza proiektu bat daukalako, eskuntzare du bat daukalako. Orduan, ja, lehenengoko pausua kooperatiba batetan sartzen naiz, baina nire nahia ez da kooperatiba dalako, forma juridiko hori daukalako, baizik eta proiektu bat daukalako. Eta lehenengoko gauza esaten diatena da, diru ekarpen bat egin behar dutela. Eta Nekanek esan daben bezala bai, administrazioa finantzak eta partxial bat ematen du, eta gainontzekoa bazkidea finantzatu behar dute. Zer gertatzen da diru ekarpen horrekin, bazkide izateari usten diogunean. Ba, leho eta behin, printzipio kooperatiboen inguruan, aipatzen gauz, zazpi printzipio kooperatibo horiek. Eta askotan nintzuten ditugu printzipio kooperatiboak, eta esaten dugu, printzipio kooperatiboak hor dauz, eta legedia beste gauza bat da. Euskadiko kooperatiben legeak, lehenengoko artikuluan esaten duena da, legearen gaineti dauzela printzipio kooperatiboak. Ondorioz, printzipio kooperatibo horiek lege dira Euskal Autonomia Erkidegoan. Bai, orduan, zazpi printzipioak, azaltzen ari garen zazpi printzipio kooperatibo horiek, derrigorrez bete behar dituzte bazkide guztiek, kasu honetan. Diru ekarpena normalean simboliko izaten da. Ni zenbait kooperatibetatako legea holkularia naiz, eta batxutan, 150 eurokoa izaten da, simbolikoa printzipioz, beste batxutan 700 eurokoa. 150 euroko diru ekarpena dan kooperatibetan, esaten badozu, beste batxutan 700-ekoa dela, eskuak burura eramate dituzte. Hori pilo bada, hori jarriko bagen guk, esan nio sartuko bazkide bezala. Ez dakit horrela dan praktikan, baina hori gertatzen dan kontu bat da. Kau, leheak esaten du, diru ekarpen hori, derrigorrezko diru ekarpen hori, ena sartuko kontzeptuan, ze kontzeptua da esan duguna, eh? Derrigorrezkoa da esan dugu, bale? Diru ekarpen hori bazkide izaera lortzeko. Egiten du diru ekarpena, baina nik badak iteraren baten, nire bazkide izaera hori, epe mugatuko bazkide txadala. Sartzen az, eta nire seme alabak ikastola izten duenean, nik bazkide izateri utxiko diot, eraren baten.
sartuko gara, beste bazkide figura horietan be bai. Baina, zer gertatzen da nik egindako diru ekarpenarekin? Legeak esaten duena da, bazkide izateri usten diosunean, printzipioz kooperatibak dirua bueltatu beharko lizuke. Bai, epe batetan, bost urtetako epean, baina printzipioz bueltatu egin beharko lizuke diru hori. Gau, kooperatibek, ikastolak, bazkide bat sartzen denean eta diru ekarpen bat egiten duenean, esate dute, hau, dirua sartzen duzu eta normalean ikastolan bertan geldituko da. Eta ez bakarrik ikastolak berak ideia hori daukalako, Ze bazkidetza eskuratzen duen gurasoak bebai, ez duelako bazkidetza diru ekarpen hori egiten ustez 20 urte barru berreskuratuko duela zenbateko hori. Bai, baina juridikoki arazo hori dago, ezta? Zer gertatzen da bazkidetza izaera galtzen dozunean. Bueno, printzipioz legeak esaten du, errepikatzen dut, bueltatu behar dela dirua. Dirua bueltatu behar badan, vale? Fisikoki, juridikoki diru hori bueltatu behar badan, legeak nazioarteko kontabilitate araudiek esaten dute, dirua bueltatu behar badozun, dirua ez da ikastolarena, dirua bazkidena da. Bai? Hartzeko dun dira, bazkide horiek hartzeko dun dira. Zelan konpondu dezakegu, vale? Diru hori praktikan ikastolarena izateko. Ba, legeak esaten duenean, dirua derrigorrez bueltatu behar dela, kooperatibaren esku iztea aukeran diru hori bueltatuko dan ala ez. Bai, eraren baten, bazkidetza bukatzen denean, kooperatibak bere barne arautegian, kasu honetan estatututan espresuki jasotzea, bazkidetza galtzen dozunean, arte eskaritza kontseiluak edo batzar nagusiak erabakiko du dirua bueltatzen den ala ez. Bai? Orduan, kasu hortan eskubidea kooperatibaren esku gelditzen da, eta diru ekarpen hori mantenduko litzateke beti kooperatibaren kapital sozialean. Bai, azken urteotan, bueno, 2006 urteko legedi baten ondorioz, kooperatiba gehienak, irakaskuntzako kooperatiba gehienak, nik ezagutzen ditudan gehienak, estatutuen aldaketa bat egiten ari dira, aukera hori beraien estatutuan sartzeko, eta horrela bazkidetza galtzen dutenean bazkideak, dirua bueltatu ez behar izateko. Egia da historikoki, guraso askok bazkidetza izaera hori galtzen zutenean ez zutela bueltatzea, diruaren bueltatzea eskatzen bez. Kontua da, kontu ikaskaritza egiterakoan auditorek esate zutela. Eta zer gertatzen da diru horrekin? Ze legeak esaten du bueltatu behar dozula. Estatutuetan jasota badaukasun, ez dozula derrigorrez bueltatu behar, kontu ikaskaritzak ez du inungo zalantzari jartzen, zentzu hortan. Bai, orduan, hori da aukera bat, eta gaur egun gehienek erabiltzen dutena, eta beste aukera bat izango litzateke espresuki jasotzea bazkide erabiltzaile, esan dugu, eta Koldo Kondo esan dugu eta Patxi Bai esan dutenez, kooperatiba erakaskuntza kooperatiba mota desberdina dauz, gurasoenak, integralak, eta langileenak esan duzu ez asko gitxiago. Kau, zer gertatzen da, bazkide txagaltzen dozunean, edo kooperatibak estatututan jasotzen du, ez dotxula zergaitik bueltatu behar, edo, beste aukera bat izaten da, bazkide erabiltzaile izatere utxiko diozu, beste bazkide izara bat eskuratuko dozu, kasu honetan ari bidez, bazkide laguntzailearen figura hori, eta dirua mantentzen da ikastolan, zure diru ekarpen hori mantentzen da ikastolan. Praktikan, ikuspuntu juridiko administratibo batetatik ikastola bat entzako, urtero hainbat bazkidetza bertan berak gelditzen direnez, horrek papelea handia dauka. Orduan, praktikan, nik eramat ditudan ikastolatuan bintzat egiten duguna da, espresuki jasotzea bazkideak bestelakorik esan ezean, automatikoki bazkide laguntzaile bihurtzen dela. Hau da, zuk espresuki esaten badoztasun, ez dozula nahi izan, ezare izango, baina bestela automatikoki nik ulertuko zu bazkide izateari izten diozunean, bazkide laguntzaile bezala zantzen zara, eta zein da zure laguntasuna? Bere garaian egin zen duen diru ekarpen hori, gutxieneko laguntasun hori, bere garaian egin zen duen diru ekarpen hori, ikastolan mantentzea, eta horrela ikastolaren finantzaketan lagundu egiten oso. Bai, gero, hori batez be langile, oza, gurasoak direnean bazkide. Integraletan, sortzen dan beste gatazka bat da, eta Patxi Kondo azaldu duenez, ideia, kooperatiba hauetan ideia ez da jabetxa eskuratzea, baitzik eta partaidetxa izatea, boto eskubide izatea. Gau, langilek edo lan bazkidek egin beharko luketen diru ekarpena eta gurasoek egin behar duten diru ekarpena bardina izan behar da, legeak ez du inungo mugari jartzen, oza, kooperatiba bakoitzak erabaki dezala, baina lan bazkide bihurtzen zaren denean, eraren baten zure lanpostua bermatzen ari zara. Ondorioz, lan elkartuko kooperatibetan gehienak ezagutzen dugun bezala, diru ekarpena asko behundiagoa izaten da,
eta ez soilik simbolikoa. Zein izan beharko litzateke lan bazkideen diru ekarpena hori, kooperatiba bakoitzak erabakitzen du. Oin, esan dozute bai, bai Koldok eta bai Beinatek, alegin bat egin behar dela, lan bat egin behar dela, lana kooperatibizatzen. Ba, adibide bezala jartzen dut, orain dela gutxi eukine ban irakaskuntza kooperatibik astola batetako batxar nagusi batetan, lan bazkidei aukera hori emean zitzaien, eta 45 langiletatik, boskatu zuten 38, eta 38-tik, 37 ezeskoa boskatu zuten, eta batek baiezkoa. Beinatek aurreratu du, oso lan latxa dala hori, eta egin beharrekoa, baina ez da hain erreza guotesan, lortzea langileak lan bazkide bihurtzea, eta beraik nahi izatea pausu hori ematea. Azken finean, beraik dituzten lan baldintza horiek, bueno, eraren baten ikastola gehienetan, bermatzen dira, ze jartzen da, lan nitxarmenean araututako baldintza guztia mantenduko zaizkila, baina jadanik ez lirateke izango langile, kanpoko langile, baizik eta lan bazkide izango lirateke. Orduan, hor beste nik uste dut erronka handi badagoela, eta badakit ikastolen elkartetik lan handia egiten ari dela zentsu hortan. Ikuspuntu batetatik, finantzak eta partaidetza ekonomikotik, dago, derrigorrez diru ekarpen bat egin behar dut. Bai, egiten dut, zer gertatzen da bueltatzearekin. Bueltatu behar badot, ikastolari arazore bat igual daukan irekin. Estatutuak aldatu behar dutez, eraren baten, bazkideitza izten dutenean, bueltatu ez behar izateko. Etekinak, ez da, esan duzute, zer gertatzen da etekinekin. Dakizituen ez, emaitza positiboetatik, 70%, prinsipioz, batxar horrokorrak erabakitzen du zer egin horrekin, ez da? Gau, ikastola baten helburua ez da etekinak banatzea. Koldok komentatu duan bezala bai, irabaz asmorik gabeko sozietatea dira. Irabaz asmorik gabeko sozietateek izatea, gura dugu esan, etekinak ez direla banatzen, bazkien artean. Normalean, borondatezko reserva fondotara eramaten dira, etorkizunera begira, inbertsio barriak egiteko, instalakuntzak hobetzeko, urtero-urtero egiten diran kuotak ez igoteko, mantendu alizateko, eta antzerakoak. Bai, orduan, zelan lortzen dozu bai, lan bazkideak, oza, edo langileak, lan bazkide bihurtu nahi izatea, esaten aurreratzen badiozun, eta emaitxo positiboa dagoen urtean, etekinik ez dago. Zer gertatzen da galera dauzenean? Galera dauzenean ikusiko dugu, agian bai parte hartu beharko duzula. Eta historikoki, arazo ekonomikoak izan dituzten ikastoletan eta horrela, bazkide guraso askok, bai, da langilea bebai, lan bazkide askok, bereien esfortzua egin dute, diru ekarpenak egin da, eta horrela. Horretaz gain, dauz, derrigorrezkoak, borondatezkoak, bere garaian, krisi garaian eta horrela, esan duguna, bazkide askok egiten zituzten, diru ekarpenak dira, etorkizunera begira berreskuratzeko ideiarekin, gauza dira bezala, eta horretaz gain ikastoletan beste diru ekarpen batzuk egiten dira bebai. Bai, beste diru ekarpen horiek izan daitezke kuotak, normalean, izaten dira urtero, bazkide izate gaitik, urtero, diria betero, egin behar diran ordainketak, bai, edo zerbitzua jasotzea gaitik egiten diren diru ekarpenak. Baren dozte, jantokia, garraioa, zerbitzu horiek ordaindu alizateko. Bai, ordainketa guzti horiek ez dira kapital sozial bezala ulertzen, hau da, bazkidetza izateari usten diozunean ez daukazu eskubiderik. Ez da, nahiz eta estatututan aldaketarik ez egin, ez daukazu eskubiderik bueltatxe hori eskatzeko. Bai, orduan, batxar nagusi gehienetan, gatazka nun sortzen dira, ikuspuntu ekonomiko batetatik, artezkaritza kontseilua proposatzen duenean, kuotaren igoera. Bazkide izate gaitik, orain arte hilero 6 euro ordaintze ziren, da hoi, 7, hor sortzen dira gatazkari gehienak. Bai, edo, garraioaren zerbitzua garaztia da, igo egin behar dugu, edo jantokikoa jeitxe egin behar dugu. Kasu hortan, kasu honetan oso ohikoa izaten da, ni egon nazen, batxarretan eta ikastoletan adibidez, eta horretik uste dut hausnarketa izan behar dela eta lana ez dagoela bakarrik langileak lan bazkide bihurtzetan, baizik eta gurasoak bazkide erabiltzaileak bebai, kooperatibismo izaera hori bere ganatzea, zeren gertatzen dena da, normalean, nik ikusi dutezenetan adibidez, garraio zerbitzuak galerak emate ditu. Galeran zerbitzuak emate ditu, eta jantokiak adibidez, bezala, irabaziak, eta batxarra horoko horretan sortzen dira, jantokira eramaten dituguna gure semea labak,
garraioa finantzatzen ari gara. Nik ez dugu nahi garraioa finantzatu, ni nahi dutena da, jantokiko kuota merkeagoa izatea. Eta garraio ordaindu dezatela garraio erabiltzen dutenak. Eta hori ez da kontzeptu oso kooperatiboa horrela ikusita. Oda, nik uste dut, lehenengoko lan izango litzatekela, gurasoek, nahiz eta esan duguna, ba, ez diren sartzen, ba, forma juridikoa gaitik, baizik eta hezkuntza proiektua gaitik, nik uste dut, hor lana latxa dagoela, ba, gurasoek bebai ulertzeko kooperatiba dala, eta nahiz eta zure semeala, ba, garraioa zerabili, eta jantokia bai, ba, dana dala. Talde bat, oza, da, zerbitzu guztia direla bat, eta alde batetik, ba, irabaziak edo etekinan lortuko direla, eta beste batzutik igual galerak, baina hori konpentsatu egin behar dela. Eta horretarako dauzela urte bukaeran, urteko kontuen onarpena, eta batxar nagusian bazkide guztiek onartu beharko dituztenak. Bai, orduan, printzipioz, klar, gero, diruaren itzulpena esan duguna, arauketa, estatutura eraman behar dugu, bai ala bai. Normalen izaten da, diru bueltatxe hori ez gauzatzea, baina hori ikuspuntu juridiko batetatik eta nire ikuspuntutik eraren baten lotuta itxi behar dugu. Eta lotuta izteko estatutuetan hori espresuki jasota behar da, eta espresuki jasota izteaz gain nik usteo batxar nagusietan azalpen hori ematea oso garantzitsua dela. Hau da, bazkide bezala sartzen direnan, bazkide bezala sartzen garen guztiok, batez begurasoak eta horrela, ulertu behar dugu, egiten dugun hasierako diruekarpen hori derrigorrezkoa dela, baina balioko duela ez bakarrik gure seme alabak ikastolan dauden denbora horretarako, baizik eta ikastolak jarraitzeko, aurrera jarraitzeko bere zerbitzu emate hortan eta zerbitzu publiko-pribatu hortan aurrera jarraitzeko. Urteetan zehar bebai eta egunkarietan agertzen zen transmisioa. Zer gertatzen da, ni bazkidenaz, sozietate horretako bazkidenaz, diruekarpen bat egin dut, eta askotan kooperatiba hortan, ikastola hortan, seme alaba sartu alizateko, bazkide izaera aurretik badaukadan, puntu gehiago ditut, eta errazago dekoat seme alaba ikastola hortan sartzea. Ezta? Ordan, zer gertatzen da diruekarpen horren eskualdaketarekin edo transmisioarekin. Egunkarietan urteetan zehar agertarazi da, ez dakit zein ikastolatako bazkideek, beraien bazkidetza izaera, eskualdatzen ari direla, ba, kaso askotan diru asko gaitik gainen, ezta? Nik uste otor, ja, gutxo gara bera hori, ja, konponduta dagola, ikastolen elkartetik lan latxa egin zala bere garaian, eta ni adibidez oindala gitxi sartu nintxan bazkide guraso bezala, eta aurreti jaso gendun ja idatxi bat esanez, hau, eskualdaketa hori ez da automatikoa, oda, kooperatiba bada, kooperatiba hortan eskualdaketa artezkaritza kontseiluak onartu behar du, ez da, nik zuri eskualdatu nahi dizu dela, eta kitxo, oza, artezkaritza kontseiluak kooperatibak ezagutu behar du, eta oneritxean man behar dio. Zentsu hortan uste honik hori ja, konpunduta dagoela, arazo bere garaian sortu izanako arazo hori, eta gaur egun nahi kondo funtzionatzen duela zentsu hortan, bale? Ni jasotako gutun hortan adibidez, espresuki jasotzen zan, artezkaritza kontseiluak ezuela onartuko inungo eskualdaketarik, eta horrela esara gatazketan sartzen. Bale? Eta gero, bueno, legediak arlo ekonomikoari buruz hitz egiten duenean ez du bereizten kooperatiba klase desberdinen artean. Hau da, arlo ekonomikoa kooperatiba guztiena. Eta errealitatea ez dago inungo zer ikusirik lan elkartuko kooperatiba batetan edo irakaskuntzako kooperatiba batetan. Orduan, zeintxu hortan, arautzen dira, zeintxuk izango diran, derrigorrezko diruekarpen horregaitik jasoko dituzun interesak adibidez. Ikastoletan ez dauka, irabaz asmori gabeko sozietateak diren enean, ez dauka inungo zeintxurik, ez da? Kenkariak, bazkidetza galtzen dozun kasuetarako. Hemen beste berezitasun badaukagu, eta nekanek esan dagoarekin bat etorriz, zer gertatzen da adibidez, etorkinekin, aurkitzen nazen, arazo bat, etorkinen bat, Eusko Jaurlaritzak esaten baizu, etorkin hau, zure ikastolara da, bai? Eta, gau, estatutotan jasota daukazu, zerbitzua ikastola bat zarela, eta gurasoen ikastola bat zarela. Eta, zerbitzu hori jasual izateko, zure esen mahala bat, zerbitzu hori jasual izateko, bazkide bihurtu behar zarela. Eta etorkin horrek ez baduen diruekarpena ordaintzen, patxik esan dabeen bezala, diruekarpenik ez badagoen, ez dago bazkidetza izaera. Baina, berezitasun hori daukagu, edo bazkide bati esaten diozu, arau hauste oso larri bat egindozu, eta bazkide bezala kendu egingo dutxut, ezta? Kanporatxe prozesu bat hasiko naz, bale, bazkidetza
kanporatze prozesu hori agian zentsua dauka lan elkartuko kooperatibatetan. Lana galtzen dozu eta kanpora zoaz. Baina guraso bati berarik entzen diozu, bera ezin dozu bere seme alaba etxera bialdu. O sea, derrigorrez mantendu behar dozu ikastolan, ordan. Berezitasun guzti horien ikuste dut kontutan uki behar direla, eta ikastole gehienak kontutan izaten dituztela, kasu hortan. Ordan, kenkariak ez dira aplikatzen, hau da, kenkariak dira kanporatxe kasuetan, ba, bere diru ekarpenean egin behar diren kenkariak ikastoletan normalean ez dira aplikatzen. Bai, galerak esan dugu, a ber, prinsipioz galeran gain erantzukizun bat bazkideek izatez badaukate, oin legeak zelan ahalbideratzen da ben, galera horiek bost urtetako etorkizunera begira lortu daitezken etekinekin konpentsatuko direla, ba, nik azkenek urteetan ez dut ikusi inoiz bez batxar nagusi batetan erabakitzea, bueno, bazkideek ez dakizema diru gehiago jarri behar dugu galera horiek konpentsatu alizateko. Eta esan dugu, etekinak lortzen diren urteetan ez dira banatzen, galerak dauzen urteetan be eskatzea ez da baperi erraza. Eta esan duten bezala, normalean batxarretan, niegoten hasen batxarretan, ez da giz gatazka, ez da bai da sortzen da, kuotaren igoera txiki bat dagoenean, ba, imaginatu, galerak egongo balira eta galera horiek baziren aurrean aurkeztu eta beraiek ordaindu beharko lituzketela, adierazi beharko balitzateke, bale? Eta gero, kalte ordainak, eta bueno, irabazien banaketa ez dago, kalte ordainak. Kalte ordainak normalean ez dira aplikatzen, baina nik uste oso garrantzitsua dela bai ordainsarien kasuan, indemnizazioen kasuan lan bazkidekiko zer gertatzen den, ezta? Oda, langile zaren enean, kanporatua bazaren, ba, legediak, langileen estatutuak, ba, bermatzen dizu baldintza gutxieneko baldintza batzuk, bazkide izateari. Osa, bazkide bihurtzen zaren momentu hortan, printzipioz langileen estatutua ezaizu aplikatzen, nahiz eta gero lan hitzarmenaren bitartez edo aplikatu alizan, orduan. Ba, egon dira arbitrajeren batzuk eta epaitietan be bai, ba, kasu batzutan zalantzan jartzen dutena lan bazkide izan da eskubideri daukasunala ez ordainsari bat jasotxera. Eta nik uste dut hori dara, ba, bueno, langileak lan bazkide bihurtzeko paus hortan eta osnarketa hortan, ba, bueno, beste gako bat, ez da? Beste gako bat eta beste harritxo txikitxo bat, ba, jenteari ulertarazi alizateko, ez dala bakarrik ikuspuntu ekonomiko batetatik ikusi behar, edo lan baldintzen ikuspuntu batetatik ikusi behar, blangi izatetik lan bazkide izatera pausu hori. Nik uste dut hori hor, hausnarketa, bakoitzaren hausnarketa reflexio, barruko reflexio bat egon behar dela, eta ba, beinateko zonda saldu daben bezala nire ustez, ba, bakoitza bebai zer jarri genezaken maiganean, ba, kooperatibizatzeko eta elkarlanean proiektu bat, konkretu batzuk aurrera eramateko. Orduan, labur bilduz esango nekena da, ba, nire ustez, irakaskuntza kooperatibetan, ba, parte hartze ekonomikoaren arlo horrek garrantzia handia daukala, baina zelan eta ba, diru ekarpena, batez begurasoen kasu hortan, diru ekarpen hori oso simbolikoa dan, prinsipioz nahiko simbolikoa izaten dan, kasu gehienetan, jendeak ez du zalantzan jartzen bere partaidetza ekonomikoa. Osa, batxarrera doa, bazkide da, nik egin dut ordainketa, eta ez nago pentsatzen nire seme alabak 15 urte barru ikastola izten duenean, bueltatuko didaten diru hori ala ez. Agian usten duenean, ba igual, ez da, bombia pizten zait, eta ba, bere garaian nik 300 € jarri nituen, eta zer da diru horren, bueno, juridikoki forma eman behar zaio, hori, prinsipioz ez bueltatzeko, baizik eta aukeran, ez da, kooperatibak bere gain mantendu alizateko, eta ba, kontu ikaskuaritzako arduradunak zalantzan ez jartzeko diru ekarpen horiek diru ekarpen diren ala ez. Eta prinsipioz hori da dana, eskerrik asko.